Iruña Poetry Slam poesia lehiaketaren bigarren ediziorako agertokia Gazteriaren etxea da, 12 eta 30 urte bitarteko gazteentzat. Larunbat honetan, arratsaldeko 6:30 aurrera parte hartzailek 3 minutuko txandetan lehiatuko dira, ikusleak epaimahaikide direla. Lehiaketan izen emateko Gazteriaren etxera jo daiteke edo 948 233 512 telefonora ditu. Publiko gisa parte hartzeko sarrera librea da, ostiralean hilako 24a, etxean jasotzen den gonbidapenarekin. Poetry Slam proiekzio handiko goranzko formatua da, poesia eszenikoaren eta antzerkiaren lehiaketa bada. Musika akonpainamenduarekin garatzen dena eta horrela, ikuslentzat oso entretenigarria den ikuskizun bat osatzen du, funtsezko eginkizun duena. Parte hartzaileek gai libreko sorkuntzak defendatzen dituzte, originalak izan behar direnak, gehienez 3 minutuz. Ezin dira mozorratuta joan, ezta musika edo atrezzo erabili ere. Publikoaren 5 kide dira epaimahaikide eta balorazio onena duten 3 pertsonak bigarren txandara igaroko dira. Bertan, boto gehien jasotzen dituen pertsona irabazle izango da. Lehiaketan, naroak, taldea eta DJ gonbidatuak izango dira, poeten hitzaldien arteko etenaldiak girotzeko. Publikoak aukeratutako hautagai honenek bolsa bat jasoko dute 4 egileren 4 poema libururekin eta parte hartzaileek sinatutako kartelarekin.